Hemen? Bai, hemen atzean jarriko gara. Inventoa da. Hemen azpian zerbait dago. Bai. Gauza bat aitorriko dizuet. Nik ere ez dakit zer dagoen. Noski, zuek ere ez? Ez. Orduan, zuek nola aktorea zareten, antzezu imarko duzue. Hemen azpian dagoena munduko gauzik zoragarriena da, eta saldu egin beharko duzue. Saldu. Bai. Vale. Teletienda, noiz ikusi alduzue. Bai. Estilo hortara. Bai. Ez dakit zer den, baina zuek munduko gauzik onena eta zoragarriena marabillosoena balitzen zela saldu beharko diozue publikoari. Vale. Bai? Ostra, hori zaila da, Gaur improvisazioa. Bai. Hau ez da, YouTube hau da gure kaxa, da improvisazioa. Auskalo ze pasatzen den hemen. Vale, venga. Orduan, Zera, bi gauza diferente, bakutzak bera duke, o ideiek ez, vale. ez dakit. Ez dakit. Nik mata zapiak eduko dut, eta, bueno, zalantzaren bat izango zen ukasuntan zuk, galdetu zuzendariari. Bai. Soluzionatuko jote Asier eta Xavier, hau saldu behar diguzue. Ze, frutero lana imarraldu. Ogia. Frutero lana? Hortxe daukazu dena. Ogia, patata... Minutua daukazue dena saltzeko. Labana... Familian fruta gustoko duten jendea aldaukazu, fruta jatea, komenigarria da, ez da, osasuntxu egoteko. Bai, hala da. Vitamina asko dituen elikadura da, eta horretarako nola moztu, nola elikadura hau, nola azaldu, nola prestatu, nola azalduko dizuegu, bai? Hemen fruta dago, baina aragiakin nastu ezkio gauzek ateako lituzke, hola, arategikea aurreak aseituko du. Hoxe, mira, ondo. Bueno, moztu ba? Mozteko, bida, ziren katxarroan politxe daukeun hemen. Orduan. Jazta, badakit. Listo, ez da? Venga, bale, ba... Etxean zure senarrak mozterakoan ebaki egiten ditu behatzak, hemen duzu azken aukera. Honekin, hemen dituzue 3 puntu eta behatzak falta. Bai. Hemen ikusiko dugu makina ederra. A ber, Hauxe jarrita. Bueno, kenduan kolazala, bai. Hemen daukeu, jazta asmatu du, bida. Ze, platana pixkoat, fruta hobe zeroste eta aparato erostea hobe. Hartuta, primeran, behatza osoik mantentzeko. Bueno. Ikusten ez duen bezala, gaina oso tamaina egokian, arteatzeia, umentzako eta gero hau tapa moduko bat. Honen naranjakin egiten aldo. Bai, nola ez duen go naranjakin. Eman hor. Eman, gota pinua. Ostras, hautsi bai ingo, igual begi atea. Eta bira ze ondo, zukua atera dugu baita ere. Bueno, ikusi honek ez dola ongi funtzionatzen, orduan igual hobi esaltzen hasiko. Hobi esaldu, tomate bat ere. Lehorra, gogorra. Zopako ez dino beha. Senarra sartzen bat zaizuek, buruan jota ematiko primerakoa da. Bueno, ya bukatu da.